kamerari begira, ezta? Zerbait esan behar eta hasieran ez, zuzenean buelta eman eta irakurri. Esan egia, telebista ikusten duzu? Bueno, zer da telebista? Telebista lineala ez, ohiko telebista klasikoa ez. Eta guk egiten ditugu lanak ere normalean ez, aurrez ikusita izaten ditut, ez zaitu gehiago gustatzen, ze beti egoten naiz akatsari edo egon zitekenari begira. Baina telebistan egiten diren gauzak bai ikusten ditut, eta batez ere esango nuke humorezko lanak eta fikziozko. Zein da ikaragarri gustatzen zaizun, baina esatea lotxe ematen dizun saioa? Zer galdera zaila. Ikaragarri gustatzen zaidanik ez nuke esango. Baina aitortu behar dut, azken urteotan, gara batean Sálvame zen horren eta La Familia de la Tele bihurtu den horretan, bidean egon trantsizio horretan egiten zituzten gauza zoroi begira tarteka egon naizela. Besteak beste, bilatutelako telebista egiteko modu anarkiko bat, neurri batean inspiragarria ere izan daitekena, formatu klasikotik kanpora atera nahian gabiltzan ontzat. Beste kontua da, edukia zein den. Edukiak ez nahu berezik irakartzen, baina egia da, ausartu direla orain arte beste inork egiten ez zituen gauzak, edo ia inork egiten ez zituen gauzak egitera. Batzuetan hobez balira ausartu, baina gutxi batzuetan inspiragarria edo, bitxia bada, eredu bitxi hartzeko. Errealitateak fikzioa gainditu du zure bizitzan. Ez nuke esango bereziki pelikula bat egiteko moduko bizitza izan detenik. Ez, fikzioak zorionez bide zabalagoak eta interesgarriagoak ditu orain artean ebitzak izan dituenak baino. Baina bai da egia limbo egiten ari garen hontan adibidez, limbo egitearen atzean egon den lan guztiaz, fikzio bat edo beste egiterik izango genukela. Zein podcast falta du Euskal Herriak? Bitxikeria moduan nahiko zalea naizelako, historia eta geopolitika ez da berezikin ere alorra, baina gaztelaniazko batzuk entzute ditut alor horretan eta gustora hartuko nuke bat euskarazkoa. Pozik nago bestalde klaketa jarri dako martxan orain ikusentzunezkoei buruzko bat Gaizka Izagirrek aurkezten duena, uste horrelako bat behar zela. Eta naiz eta harpa jotzen eta bezalako batzuk ere badauden, uste dut humorezko podcast gehiago ere egiteko bidea badagoela, askotan podcastak dira, gero beste formatu batzutara bidea egiten duten ideiak, ideiak eta aurpegiak esango nuke ere, eta hotxak lantzeko eta bergarazteko espazio egoki bat. Beraz, humorezko podcast gehiago, mesedez. Euskal Herriko zein pertsonaren pelikula egingo zenuke? Hau uste badabilela baten bat egiten, baina guk askotan bota izan dugu lagun artean, eta uste guri bezala Euskal Herria erdiari bururatu zaiola inoiz, baina egiazko erantzuna emateko hori esan beharko nuke, Mikel Goñiri buruzko pelikula bat egin beharko genukela. Ez bakarrik pertsonaia, gora bera asko izan dituen pertsonaia delako, baizik eta baita ere, irutzai delako badagola historia bat hor Euskal Herriarena berarena, ez? Nola zer egin genuen guk edo zer egin zuen Euskal Herriak eta telebistak eta Mikel Goñirekin. Eta pelikulak ez luke bakarrik Mikel Goñiri buruz hitz egingo, baizik eta baita ere, bere zirkoko lehoi bihurtuz, hori aprobetxatu zuten beste agente guztietaz ere hitz egingo luke. Egingo zenuke programa bat Espainiako edo Frantziako publikoarentzat? Bolada batez joango nintzake Espainiako edo Frantziako programa batera ikastera. Gustoko alor bat balitz, badibidez late night bat edo denelako bat. Baina berehalan ikasitakoarekin itzuliko nintzake hemen euskarazko zerbait egitera. Eta uste ez nukela egingo, eta hau esango eta behar bada mutuko naiz, baina uste ez nukela egingo Euskal Herriko erdaldurentzako saio bat. Hau da, ez nukela lan egingo gaztelania hutsean den Euskal Telebistako saio baten. Zakitxo. Hau da.